datuek, sendatzeko ahalmena dute. Egia esan ez. Datuek ez dute sendatzen. Baina laguntzen digute esaten zer sendatzen duen eta zerk ez, edo zerbait egiteak osasun hobea edukitzea ekarriko dizun, eda ez. Ongi etorri entzule. Zientzia puntu-puntuan 25. atala duzu hau. Gaur, bioestatistikaren nondik norakoak ezagutzeko asmoa dugu. Estatistika tresna baliotsua da medikuntzaren eta osasunaren arloan erabakiak hartzeko. Datu multzo handiak aztertzeko. Arrisku faktoren eta patologia jakin batzuen erlazioa ikertzeko. Baita pazienteen tratamenduak personalizatzeko ere. Estatistika, bai. Matematika. Askok beldurra eta gorrotoa diote. Gutxi batzuk ulertu egiten dute. Eta agian, maitatu ere. Horien artean dago gaurko gure gonbidatua. Arkaitz Galbete. Arkaitz Galbete naiz, matematikaren naiz, Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi nuen, eta hori dela 3 urte, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Estatistika, Informatika eta Matematika saian irakaslean naiz. Ia 10 urte daramatzat bioestatistikan lan egiten, talde klinikoekin harremanetan, eta estudio desberdinetan parte hartu dut adibidez. Ikerkuntza talde potente bat dago hemen ariketa fisikoarekin lotuta, eta saiakera kliniko desberdinak egin dituzte aztertzeko ariketa fisikoaren eragina pazienteen errekuperaketan, edo aguren osasunean, eta hor bioestatistikan parte hartu dut, eta ikusi dugu eragin handiak izan direla. Ze ekarpen egiten dio estatistikak osasunari? Ze garrantzi du estatistikak ikerketarako? Medikuntzan batez ere 2 estudio edo lan mota desberdintzen dira, batzuk dira behaketa estudioak non ikertzaileak egiten du gauza bakarra da datuak bildu eta behatu, eta beste batzuk direla estudio esperimentalak non nolabaiteko parte hartze bat egoten da. Behaketa estudioak normalean gehienetan kohorte estudioa ditzen direna dira, kohorte izena erromatarretatik dator, ziren erromatarren soldadu multzo bat, eta horiek erabiltzen dituzten nolabaitek erosatzeko, eta hortikan atera da kohortea, eta da paziente multzo bat hartu, eta denboran jarraitu eta neurtu aldagai batzuk. Hori ikusi daitezke nola faktore batzuk eragiten duten edo arrisku gutxiago edo gehiago ematen diguten patologi batzuk garatzeko. Adibidez, kohorterik igual famatuena Framingham bihotzekaren estudioa da, 1950 inguruan hasi zena, Bostoneko herri batean Framingham ditzen dena, eta orain 3. generazioan daude. Bihotzeari buruzko patologiak ikertzen dituzte, eta oso importantea izan da betianik estudio hau, batez ere hemen ikusi delako nola erretzeak bihotzekoa izateko arrisku gehiago ematen digutela, tensio altua izateak bihotzekoak izateko arriskua handitzen digula, kolesterol txarrak bihotzekoa izateko arriskua handitzen digula, eta kolesterol onak arriskua jaisten digula. Guzti hori kohorte honekin lortu izan da. Orain guretzako informazio hori arrunta da, baina hori frogatu behar zen, ikerkuntza bat egin zen, eta horako estudioak zailak dira, luzeak dira, estatistikoki ere tratatzeko zailak dira, aldagai pilo bat daudelako, aldagaien arteko konfusio eta interakzio pilo bat egon daitezkelako, baina bukaeran lortzen baduzu guzti hori manejatzea, lortzen dira horrelako erlazioak aurkitzea. Botika berri bat edo terapia berri bat merkatuan erabiltzeko, ikerketa esperimentalak egin behar dira. Horietan ere, estatistikaren parte hartzea beharrezkoa da. Saiakera klinikoak normalean 3 fase dituzte farmako edo botika berri bat garatzen denean. Lehenengo fasean bilatzen dena da ikustea farmakoaren toxizitatea. Normalean aurretik ez da gizakiekin probatu, bakarrik animalekin, orduan esperimentatzen hasi aurretik jakin behar dugu toxikoa den ala ez, eta toxizitate hori nola neurtu daiteken dosi desberdinetan. Fase hori pasatzen badute, batzuk ez dute pasatzen, oso toxikoa baldin badira, agentziak esaten dizu ezin duzula pasa. 2. fasean neurtzen dena eraginkortasuna da. Ikustea ea berenetan neurtzen ari zena zerbait egiten duen ala ez. Batzutan izan daiteke animalietan funtzionatzea, baina gero gizakietan gutxiago edo ez funtzionatzea. Lehenengo fasean oso paziente gutxi izaten dira, igual 30 pazientekin toxizitatean neurtzen ari garelako. 2. fase honetan 50 edo 100 arte heldu daiteke, baina oraindik ez da ere estudio masibo bat, nahiko berria delako ere,
eta gero hirugarren fasea izaten da handiena, igual milaka paziente izan ditzakenak, eta hortan konparatu behar duzu zure terapia berria edo placebo batekin, edo beste terapia batekin, normalean estandarra izaten dena. Eta frogatu behar duzu placeboak baino gehiago egiten duela, edo ezarrita dagoen edo erabiltzen den terapia ohikoenaren baino hobea dela, edo igual izan daiteke ere baliokidea dela, igual baliokidea da baina merkeagoa da, edo igual baliokidea da, eta kontrako efektu gutxiago dauzka, orduan, helburu desberdinak izan daitezke, baina garbi dago, hobea den ala ez, hori analisi estadistiko bat da. Orduan, hori galdetzen digute, beia, hau dian ere emaitzak A taldean, hau dian emaitza B taldean, guk analisia egin behar dugu, eta ikusi behar dugu estadistikoki esanguratsuaren dagoen diferentzia, eta egin den analisiaren baliozkotasuna ere pixka bat begiratu behar dugu. Ez du balio edo nolako analisi bat egitea. Esan daiteke orduan zuek azken hitza duzuela? Gurea azkeneko hitza ez, azken aurrekoa. Ematen duzu informazio bat, eta informazio hori lagungarria izan daiteke, emaitzekin gero diskusio bat egiten da, baina berez, indikatzaile bat esaten duena, zerbait eraginkorra den edo daukagunaren baino hobea den analisi estadistiko bat da, eta bioestadistiko hori egiten du. Gero hor bukatzen da gure lana, eta erabakiak normalean guk ez ditugu hartzen. Tresna ahaltsua, bai. Baina ahaltsua bezain engainagarria izan daiteke estadistika. Korrelazioak bilatzen dituzte, bi aldagairen arteko mendekotasuna, erlazioa. Baina kontuz, bi fenomeno aldi berean gertatzeak ez du esan nahi batek bestea sortu duenik. Urrezko arautzak dute hau estadistikariek. Hau da. Korrelazioa ez da kausalitatea. Korrelazioa estadistikan ematen den erlazio bat da, nolabait esan da bi fenomeno batera gertatzen direnean, eta orduan korrelazioa dago bi gertakari horien artean. Kausalitatea da batek bestea eragiten duela. Bi fenomeno edo bi aldagai batera gertatzeak ez du esan nahi kausa bat dagoela. Hola, adibide kurioso bat askotan jartzen dena da, eguzkiagatik gehien erretzen garen situaziotan izozkia jaten ari gara. Orduan, pentsatzen baduzu, batera gertatzen diren bi fenomeno horiek batak besteak eragiten duela, esango genuke izozkia jateak eragiten duela eguzkiaren erredura, eta ez atzean dagona da beste kausak amankomun bat dela, uda dela eta eguzkitan zaudela. Baina zuk neurtzen badituzu bi aldagai horiek, hau da, izozkia jan eta eguzkiagatik erre, korrelazio handia daukate, askotan gertatzen dira batera. Orduan, ez baduzu eredu bat atzetik pentsatzen eta kontuan hartzen beste aldagai batzuk, konfusio aldagaia ditzen direnak, hor falazia estadistikoak izan ditzakezu. Horregatik, beti estadistika egin behar da, baina ezagutuz eredu edo situazio osoa. Eta horregatik epidemiologo edo medikoekin asko hitz egin behar da, jakiteko beste erlazioaren kontestua, ikusteko zure erlazioa benetazkoa den, edo izan diteke artefaktu estadistiko bat. Datuak eta datuak. Noiz dira datu gehiegi? Datu gutxiegi jasotzen badira, informazio eskasa. Baina datu gehiegi jasotzea ere kaltegarria izan daiteke. Nola eragin du garai hauen datu esplosioa bioestatistikan? Egia esan daiteke gehiegizko datuen garaian gaudela. Azkeneko 10-15 urtetan egonda datuen esplosio bat, hori garbi dago. Bai ikerkuntzarako, bai osasunbiderako, bai edozein alderditan, datuak atera behar dira, eta datuak atera behar dira. Hori erronka handia izan da estadistikarako, batez ere aldatu ditolako, orain dela 60 urte erabiltzen zen estadistika, orain erabiltzen denaekin alde desente daukalako, alde horretatik estadistikarako aldaketa handia izan da. Gaultza handia, daukazun informazio kantitatea, baina ez kalitatea. Izugarrizkoa da, tratatzeko modua guzti desberdina da, ez da berdina izatea taula bat 30 pertsonakin begiz ikusi dezakezuna dena, edo izatea taula bat, milioi bat pazientekin. Orduan, hor trataera manejoa den aldatzen da. Eta gero, baita ere, medikuntzarako iraultza bat izan da. Orain gauza pilo bat neurtu daitezkelako, baina hor ere zabor asko sortzen da. Orduan,
Oraingo garai honetan igual importanteagoa da jakitea zer den benetan datu importanteak edo baliozko datuak eta zer den estatistikan esaten dena zarata. Zarata, zaborra eta artefaktoak. Kantitateak ez du kalitaterik esan nahi. K. Kantitatea kalitatearen kalte. Hori garbi dago, datu gehiago edukitzeak ez dizu betiko estatistika problemak ekiditen. Hori izan dezakezu datu pilo bat, baina datu horiek izan ditzakete betiko arazoak. Faltako datuak egon daitezke, oso importanteak izan daitezkenak, egon daitezke alboragabetasunak deitzen direnak, dela naiz eta datu pilo bat eduki, igual ez daude benetan reflejatzen zuk nahi duzuna, eta orduan askotan pentsatzen da, datu asko dauzkat, orduan estudio honek baliozkotasun gehiago izango du, eta ez da horrela. Osea, benetan problemak antzekoak dira edo betikoak dira. Trataerak aldatzen dira, baina problemak betikoak dira. Estadistikariak sukaldari onak omen zarete. Datuak dira zuen errezeten osagai nagusia. Kalitatezko datuak platerrona prestatzeko, ezta? Guztiz. Lehenengo ikusi datu horren kalitatea, xerra bat erosten duzunean bezala, xerra usaindu behin bar da, edo gutxinez bistaz ikusi ondo dagoen, eta gero egosi edo frijitu behar da, eta ondoren jan, eta ikustea nolakoa den, eta gero sukaldatzea, hori estadistikariok egiten dugu gehienetan. Zuei datuak gordinik ez zaizkizue gustatzen, baina ez dago oso ongi ikusia batez ere arlo batzuetan datuak sukaldatzea. Hasieran estatistika gordin bat egiten baduzu, igual zerbait ateratzen zaizu, baina normalean estudiotan ez da lehenengo edo analisi errazena izaten bukaerakoa, egiten da analisi bat, eman bertzaio plausibilitate biologikoa, hitz egin behar da gai hortan aditua direnekin. Datuak egosterakoan zenbait zailtasun, oztopo, zein dira harrikuskor oztopo horiek? Alboragabetasuna eta bariantza dira. Hau da, guk estimatu nahi dugunatik sistematikoki ez desbiatzea, hori dela alboragabetasuna, hartu dugun lagina benetan neurtuko du ondo guk nahi duguna, eta ez da ongo desbiatzorik, eta gure bigarren etxaia bariantza da. Lagin batetik bestera datuak gehiagia aldatzen baldin badira, hor ziurgabetasun bat dago eta estatistikaren etxai nagusia da. Ziurgabetasuna, ziurtasunik ez. Azkenean, estatistikari batek badaki gauza batzuk ezin direla aurreikusi, baina ziurgabetasun hori neurtu daiteke eta ziurgabetasun horretan ziurtasun pixka bat jarri. Hau korapiloa dirudi. Ez ulertzeko probabilitate asko. Probabilitatea azkenean da ziurgabetasun horri ziurtasun bat ematea. Esan duzun bezala guk ez dakigu zer gertatuko den, baina eredu batekin edo aurreko esperientziarekin saiatzen gara zer gertatuko den edo dakigun zer gertatuko ez den horretai nolabaiteko zenbaki batzuk eman. Hori izango ditzateke probabilitatea. Eltze politia prestatu diguzu Arkaitz. Epidemiologoei lagundu gaixotasunen ereduak eta kausak ulertu ahal izateko. Saiakera klinikoak diseinatu botiken, tratamenduen edo ebakuntzen eraginkortasuna ebaluatzeko. Sendagaiak ikertu. Hortan denetan aritzen dira bioestatistikariak. Zarata, zaborra, artefaktuak ez dituzte maite. Ziurgabetasunean eroso, ez dute kasualidadez, kausalitateaz hitz egiten. Arkaitz Galbete, eskerrik asko gurean izateagatik. Zergatik. Sukaldatutakoa zuen gustokoa izan delakoan, ongi izan laguna.